Elkarretaratzea egin dute gaur eguerdian Tubos Reunidoseko langileek Amurrioko Herriko Plazan, aldi baterako enplegu espedientaren aurka egiten ari diren mobilizazio zikloaren barruan. Bueno, elkartu gara hemen Tuboseko langileak erte oneri ezetz esateko beste behin ere. Pentsatu izan dugu hilabetean behin bai Amurrion eta bai Laudion momentuz mobilizazioak egiterena, baita Tuboseko zubian egingo ditugu, eta asmoa da erte oneri ezetz esatea. Eskatzen dugu kapital ampliazio bat egin behar dela Tubosen arazoa aurrera ateratzeko, eta ez dela ez erte bat, ez da langileen eskubideen kontrako erasoak egiten. Printzipioz hilabetero jarriko ditugu mobilizazio guztiak, daukagu bat deituta otsaiaren 28an Laudioko Herriko Plazan, eta hilabetero jarriko ditugu hurrengo mobilizazioak. Ikusten joango gara, non eta zelan egin. Ernai Aiaraldea Gazteantolakundeko kideak ere batu dira protestara. Elkarretaratzea amaitzean, martxa egin dute fabrikaraino.